Bai, gero metxe. Orduan, hemen egin pregunta dodiz, hemen egin zera dik, hemen pregunta dodiz, zeuk errezien parte hartu izan dozuen zerek? Probak. Probak edo zeuk zertan parte hartu duzun? Bai, la urten ipin nitxun, zeu zer, orduan probak hemen esan ipitzen da, pentsaroan ipintxia. Da, la urten nauk ipin organizan txu probak. Probak antolatu, Bai. koplari, Bai. bertzolari, beste izu, aditopek egitolan ez duzu. Ez, aitopek, baina ez eta Josema Eixer de bilden ozen, jutuko nauten, ez den izan lajun. Bai, arsoi erun, txikina bilden, txikina za arsoi. Melera. Orduan. Parte hartuan. Bien, orduan, zu ikesi nuen izan duen, ikesi eskola zuzien? Milioi. Zemat urte? Mala urte arbazora. Aztibe beran dingo zinen eskolan, beratzi bezala. Ba, zazpiot urte zero azikontzeni. Zure... Zure amak eta tiak, amak egon zuen mozten. Zazpiot urte zuntzen, hortzi dait. Eskolara? Bai, naharnik. Nahar da. Ama zarra hori zin da. Nire ama zarra? Zartxuot, asko zarra, ez be zartxuot. Miren be zartxuot nio. Tia miren. Da, zera, lanbide, orduan, ze bihar tipo izun? Basuen? Basun, gero handik, gero baser zehen da basun. Una setore arte mendilana. Basun. Ze urtetan, hemen 1979-80 izango zen, zabaldu zen duela hemen. Biste buru bortxe zen, nonos. Ina zu dautzu, nahela zen da. Jubila bat epingot? Bai, xein da, huilen zen da. Hau pixkate jakitxo, antik gero hori zauz. Bien, orduan, hau txea, zera. Eskondu, berriatuko egunen. Bai, eurena. Eurenero. Zer bizatan eskondu zineako, ezak aldo urtik eta ezak? Tigota, berrota, 18 urte, etorri bidaga. Berrota mazpi eusorrek, etorri bidaga eusorri, da berrota 18 urte, guzkonta marlo eta haizan hori. Eta 29 de noviembre. 66. Bai, 76 ez... 66. Hola, bai. 1966. Apelio Martina zelan da? Malas txorri, abe. Lego zina gauta. Elgoibar. Daute, Juan José. Bai. Hori jai zen, 1967. Ba, guzkondetik urte eta, amarrailo eta haizzen. Orden el 29, 67, amarrailo eta, amaik eta amar. Beratzi orduan. Horrek ondo jakimina nio seguro ez da. Zer untako dugu, ba? Zer untako dugu? Jose? 11 de septiembre. Zaten ondo haizu. Ondo haizu. Juan Jose, bezki Islanda urrenguek... Jesus Mari. Iñaki zen, difuntu. Iñaki, ni horra zen akortan. Iñaki horra zen. Gero Jesus Mari. Iñaki norza izan? Ba, hitzan amagostin. 1960... Handik, Juan Jose, handik urte bete pire edo. Ez gehitxo. Martina! Torrez etxo, no? Ama haitxo horrek da. Bai. Zen. Ja, torrez etxo, no? Iñaki nos haizan. 11, bait, nos haizan, 15 de maio. Undako egun zen, berratak maak urte bezima zen.
Eta urte, orduan nik 56 kunaz, 8 urte gitxien ebien dudez, 48, edo... Oixe, 56 más 8. 64. Bai, Famoso 67 jaizten? ez... Juan Jose 9 gaitxu zen. 69. Eta bost urte atzera gaitxu zen. 74, oixe, 74. Bai zen. Eta gero, jaz, Ez mai urte bat atzera. 1975, ze fecha? 11 de junio. Junio. Bai. Da, gaztena, Pedro Ortebi atzera ba. 1977, 17 de febrero. 17. Zera, haue, galduteko, Iñaki zeizen, jaiz da lastero, berando, ez nada. Ez, amairu. Mairu urte etxiko gula izan. Kansar de pulmón. Hola, etorri urtiko usa di horrek. Bai, bai. Bai, hortxe toroinen, desperata. 87 en orduan. Bai, 77. 77 izan. 77 izan. 77. Sí, jo txartu egordu hemen. Juan Jose, 69 kudu, ez da? Bai. Eta Iñaki, La urte, bost urte biztun atzera ba. 74 Ba, orduan. hoxe, Bai, 4. ocho urte da. Da hil, 87 en orduan. 77 nilzen, 1977. Orduan amairu, ze barik neno eltxartu. Amairu etxiko. Amairu txuko, ben. 74, 77 irurteaz, sos este ondoa punto hemen. Sos este ondoa punto hemen. Amabi indeuen, amairu orduan. Bai, amairu etxiko. Amairu txuko, orduan duten amairu izan atxen, amabi txuan orduan duten. Orduan uste urtiko ondoa punto hemen. Kasu nasol. Juan Jose, 69 kudu. Bai. Vamos, 69, bai. Vamos egitxuan berrota zazpi urte. Ba, da orduan, 74 kudu. Berrota espirta. Berrota más espirta. Berrota más Bai, espirta. oso iguzu berrota Ah. más. 57. Hori bai. Holan bai. Holan bai, holan bai. Ez zuen bai. 57, ni 56 kunaz. 56 kunaz, ni. Da orduan, Zuma dukten deso berrota, masai. ni iroi eta atron egin. 56 kuk iroi Zuk, eta atron vamos a egin. izarrazka. Bai, ni 56 kuk. Orduan beste zen 64 kuk, orduan zera Iñaki. 64 Iñaki, hala bai. Eta orduan hiltze 77. Zendu, 77, zetxik jagin zio. Il 9 de enero, febrero. Febrero. Gure nire konietuk eta galdu ben, zemetxue. Da, ez ahazteko, esatu ze beti zera, mediku eta ez ahaztu, ez talata, ez ahaztu, da beti itxetan da, untxelentxeik, ba, jundegu, Da, jundago bai. Gabu beti. bai, hori importantia da, Urti gaitxetxu ninde beti, egun Oix. eta... norean buruan sanidaderak kontzu oso importantia. Ari gainera jakuen jaixo eta lasterrera, azte, ba, hilebi edo zen. Guri eneruan mazazpizien gaixotu zen, da febreruan behatzi mil zen. Da, ero zen aina, baina hona etorra dugu zer dira, bai. Gaixot segixen. Mazortze una. Mazortze una giltzen da. Ordu nire hone da, lehen ezagutzen nahi gebe, jate bat nena. Ez, hanbera, nago ziri ontrak, Ordu nire, Papera nahi zu beste batela. ez ezamenteko, fitxa bat. Ordu nire iruzatzen nire gule, Zep, bai, zen bizu. ez naztetan nire burua. Bai, bai. Ordu bertzo kontu naziko gara, igul. Zue bertan, holan, Ameritan dago zazuela ez. Amerita. Ameritan, bertan zuke, holan, zero ikasera dita, lagun bat nahaz zola izan. Bai, zaptazkin da mentzen digeltzen zen, naguten zen hor barutarain, mentzen zer. Egurin zen zola. Bai. Da, hortik ez zozer. Induen apurra. Gero, elgetzu eta hemen laune egin zen tabernan. Da maila, bertzu txapelketi pinduen horren. Da, hasi gomira hola, eta hasi bai hultzen. Da, kante honen urki horlan da. Hori karabetan da. Gero, forun. Iosa. Gero, urkiolan txapelketan kantasun duzu gordun? Bai.
Ba, gero maile bi, gauzan beko pabai. Bai, ipina urrengo, da forun urrengo, da maila bire pasau ginen, da maila bine maitza, elgatzu gutan. Hoy no controlado en ba. Hoy sí controlado en ba. Ni a corta final, ni eso 74-5, no sé, es 6 o 7. Este no sé, ni que me está arreglando, o sea, 7... Siete niagin zen da, funtzia. Horretxe zein danok. Horretxe zein danok. Gero, bizan plaza azterrekin da kantateko zara zu? Bai, azterren, asko ez nire nun beha, baina azterren kantatut nioz. Da, zer egin bai? Milimi bai? Betxa. Bai, zulako zer batzu beha. Gauza hondik ez nien beha. Da, Santa Eskien berretxun kantatuzun nioz? Bai, baten. Baten nala ez da birretxen. Birretxen hil. Da, hau zera... Leire, hau detalle hau. Lehen ez zuatzen egita. Santa Eskien, ba, gu baizu entzien, oitxuri horretorren, da, gero ba, zapature ez paseut horre duken ditu batzutan goxaldi bili barik eta dana gala. Kontu da, hau, azizala, honen dino zerper bat esan dule, berak esopi, hemen emoten. Bai. Da, hasi izan klabie, ia hortxek mutzane berretxuko esan da eski, beran etorkizune, kanteu zapatuz, da, gano asko du nagoiz lehen, amaitzen dugu xaldi hor zein, da, hasi ez, enbiune da, soziadien, denek ez nahan eurene, ez nina gauta. Bai. Eurene ekartzen nahana, ikune, gano asko orduen, amaikiten nahi gabaz amaitxu, da, soziadien jan, plan, gaztetxu betorte zin, eta hasi ginen bizkatek gaur, zera esasoz hasi, erremate bat egoneri, lehen aitzan modu, montxoraz amaitxo. Bai. Hori, bintzet, zeuek esker burutuzen gauzi, eta hori, gutaki buruzen egidatzen dira. Nik preparatuko hori zelan, neu etxin preparatuko zelan, zeuek, hasi zinen horretan montxora, Santa Eske montxora, hori neu etxin preparatuko. Da, honet nio zeuzen nila... Bai. Berak esopetxeko kostillarri moten. Momentu, berak esopetxeko kostillarri moten. Ja, gezo, berak sopa. Eta kostillarrea. Baina, zeuge kontu egin. Zuek azte zinien azaldi ego zegin, zeiz. Baina, gero hasi ginen, gero hasi kontu etzen. Honek kontu da biz, enbidana da, zazoz ametxu, jentik antzetu egin hain montxortxu batein, eta dana etxea josik, eta horren azin gaztiek betorten. Bai ba. Horren azin gaztiek egin. Orduan bertso mundu hortxe ametxuko, hola beste? Bai. Proba mundu sartuko gara hon? Bai. Da hortako zuz? Nik neukin nekinik doktorien kaset bat egutin da. Neukin da neura hau. Proba munduko? Ez, berzo munduko. Hori barxe. Neure bizitzai, gure bizitzai, da neure maztiai. Degoten ordueteko kaseta. Eta hori alainek badaki horren barri? Alainak ez da dauken, hartu, baten egin zentzune, ez da eruan, hartu, bazkazta guen horrean nahi bizta. Ni pilutan handa. Gazetak egin txebe sartu zingo da, zuetor zain, zue gazetak sartu da, Zikustiote, da belenak erruzun da. Hau atrapako, alain edo ez? Sorten dugu zela hemen haitxiar, kasun da, zue. Laskao txikin atrapako zen da bil. Julinek ete dugu edo? Laskao txikin gurine basan bertzuti. Ez da inuna ertzen. Laskao txikin, torzen ez da ertzen. Baina martzen da bil alaina. Bai, baina Juliene bezala eta eruztune grabetak gota izan urten hanbe. Juliene garte una eta ez da ertzen. Joa, aparte, bigo. Proba munduen, egunea proba munduen, zuk bertzu etorza ezen ezkero, ona tortzen ezkero, ez tozu zeugidik eta... Ordu nik egunea lehenkotek, hasi zeuen behixen asuntu zen azan hori asuntu. Behixen asuntu zen, patxiandonek eguen hor, behi bat, da... Baina bakarrik, bustari bakarrik jokatu zen? Bai, hiru beha jokatu duen gau baten, bertxo proba egin zin. Eta neupeko unoguen,
Da patxian non epe goguken, diruaren atxeko baranda egon, aurtik ibiltzen, iruazten ideare markinan. Da gauza torre honata ez behaztu horrela. Da torre misua. Zemat iru bizu nopa gozu torre misu. Da marbile besta biztxilo berak. Ordena marbile besta hau diutxu zen. Aiba, marbile besta modu da zu torretxa ondo eina. Da ingot, karstuna lehoi eta iru gizon izan. Beina, lehoi eta astobitza pentu, ez da izigurra, astobitza la pentu. Eta iruaren barenda, ez da? Da, iruaren barenda. Da giriletek txapela beniko zuenek, txapela arbat beniko nek, patxean donek, zuko erun zuari. Patxe behar mehi handixe, baina bizkata, gure orden punta-puntan egon. Persiroa zen. Karateri bakartuza? Idurri, ertaxe, Zua zentzun zin? idurri eta ertaxe eta txixa. Askotxiko txikixa. Ertaizia zein? Markin ertxarru ertaxe. Ertaxe ondo biltza. Ramon Estartxe gainetu zen. Ramonek gainetu. Ertaxe, Eta askotxiko? askotxiko txikixa, Luis. Eta Antonek izin egin dute ban? Astobitze zuru? Antare, bandak astoitze ez tipa lehoi, ergoan astoitzek. Zine izan ziur. Barenda, zein irun ezak dugu. Anda, astoitze lehoi eta beina, de txeixa diruaren zein eruan. Da, txeixa, patxi zentzu ez. Iul patxi de torre iul? Torre orduan baizka bahatton, erugoa, beste iul erugoa, na. Hau ze urte ingun izan zan? Gura xtortxela estar zan. Ez, torre ordugu zan. Torre ordugu zan, aurratxua. Ona torreko zin 79-80, zuzan iguanai? 79-80. 78 antorreña. Eta gane zabaldu? Zabalduko duen 9, zabalduko duen taberni. Zabaldu nebela, mejor nada. Zikutu horrein, 77 zineaki, eta urte bete egin nian torrein. Horren urte, 8 torrein. No zabaldu nola zabaldu zen da, libaket. Bueno, da beste proba egin zen duzuke lan... Proba, egin kampun asko. Behi honegaz, edo... Horraz, txoarrein. Txagarrin egitzet. Da mendixen. Leheno mendixen urtuan horrek. Premixik binuztxuen mendixen, bakarregu. Da ax urtuan, naguntzet. Da leheno gutenan. Hemen behar txapela, nagusi. Gero, nun zauz besteik, kanpuna behixaz... Gero horrek urtean, azto proba binuztxuen mendixen, usta, premixik. Da koinetuko egutu gote, hakimi behar ikuntzen, proba guzta. Da gero proba nahi ezten da, negutan ahan bere lengu. Aztuaz? Bai, Jaztu joartako. estu joarteko. Amma, joartek amma. Amma zatan ahan behartxu bibiltzen, Ibarta, perranan la bestia. Bestia. Koitu. Mendixen zauz guzta? Bai. Gero hauzu jogatuen hartan, da derren noko minaola. Hartan? Bai. Alusti jogatuen hartagai hauzu. Baina arteta. Harta golioar harta. Harta. Bai. Ara hauzu bai, hauzuten dut zarrik eta baina juteko haumaz da bera haui bestiaz. Da jogatuen dut alustik. Honaz aztu honaz? Bai, hortxaz, erzi joaz nahan. Gero hamen bertxun jogatu nahan, tosute, txopitxei. Hausti dontzek eta bisok, beraz astuaz, abiru azin. Baina nuzelan zan, astuena, harri bardinaz darek erretiran da zuek astuaz? Ez, daro gaztu gine. Hausti dontzek eta ni, hausti dontzek astu, txopitxek eta diskutio gine. Bai, kasuen. Diskutio gine baten. Antxiko astue, antxiko. Bai. Txopitxen... Txopitxei, hausti negekula jokatu. Baina hausti
Austin astuaz txopitxe eta tosu izateko, eta Austina naur izateko gero astuaz. Bai, hori. Agustin bere astuan kontra. Bai, astuan kontra. Hori. Ba, enbierba ingo nik, zaba Austinek, izela, ondraue, koño, portagoten Austin. Da, egin dirioaz? Bai, Agustin zein zuaz... Nau. Euren ez... Juan, euren baino bada. Ba, euren zatozten dana, gordun domoi, utxo euren zatozten eta. Nehizien modu horrek entenengo da kontzu. Carretero. Bai, hori jaustu da, bai. Carretero, da kontra... Txopitxe eta tosu. Austin astuaz. Bai. Tosu, bai. Austin astuaz, baina... Astu, isilan... Bai, isilan astu. Isilan gaur eruna, zan astu. Austin esotzen, batxe behar eta horren zan. Hori esplikuz bat. Da... Zuke bera, bustara zein bezaren, horrek... Bustare... Bikotik, bustare naturala izan duen, bikotxe. Bikotxe, bai, naurik ez, baur dugu. Bai. Baur dugu, nik ibil netxun biharrein basun. Ni paina izan ibiltzen zen, ordun. Lortan. Bai, lortan. Da, ize ondo esat ikusten txun. Gara, proske binarek. Zeugaz? Nogu ez, bai. Nogu eten txun, marbile besta bonda nogu eten txun danarek. Bertxun jabatu den txikinei bat iruazin guntzen. Mutxu harra hogenan, dikideze girota kilo gozako itxiatzat eta biharren atxek enduzten aldengu. Leketxun jabatu den kauzea iruazin duen. Da, ez da beste Legitxo boi, jokatu duen, kauzio. Egiten duen zazu, okautxo kontra. Mutxu harren, da, legitxon, elorxo mizentxun, biharren gatu zen. Da, lego izatan mizentxun ikarek, gatzak horten, izin duen nabileinen ba. Gernika behuztxun, lehoek eta izze faltaz txula, eta ia hungontzen telefonetik, hartu izek eta Gernika, han iruaren gatu zen. Poltsa zen, primera izan eta baina, biharrena da, joko iruazte biharren danin. Da, lehenengo mutxuaren eta bilen da, kiezek itxi, saku irota laguilo gatzen. Da, motzen, enkargo pixkat eta matak sosten da gabikak. Sosten da, saku gan, bihona zen gero. Da, zebitza pa oinda ba. Da, nuz, emokahi, kahi emaren horrek, txustak egin kasi egin goin da, satitako japagarek. Da, nuz da kasi ben. Da, zera, hau gero, bertxure tabarri zabaltu gero, lau urtetan probak antolatu zen. Bai. Errategia zabaltu gero. Gero egon noa, baina biharrezko duken gu gordun, da biharrezko duten da proban, organizetan. Biharrezko, da ezkerrak, nizte zeuxen bazinen behar. Baina, honak, oixen gana izak, kakatzagan izak, eta horre batu zen, batzazin zamarik. Dana, eta horrein hartzen, dana garbiar bituzten. Da, olazo eta horre. Horre kagatzen beti hartu de parte. Dai, danak, eta dauge, alo batzen, gero plazame premitxuko moten da bestin behonen berztena joan da. Etxat hortzegun, namen oduzan gerria, ordu zatzen, bai, zerreun. Da, tardean nagoen berztena joan. Dana, martxi, Da, lago baten, lagurta pasau zen lahentzan. Zelan ziren, señorek, egun batekuk edo... Ez. Iruan nago zitze, iruan nago eta irukuk bentot. Bai, irukuk. Baina bikuk bihulizien gozen, Kartelak idazteko barnik. Igul bai behar. Kartelak konoz egin beste dukaz, da ez dakik exactamente orko itekun ez tekun. Ba horre, izik onuenak etortzen horra, Bai, eta... Da oso, Jose Elze etorri kagatak da atxek, da horrak etornek eta gaztelu eta bitzen etxuen, da dauzi honak hartzen zen horra. Bai. Hau izango zen, 1980-tik aurrera, Martina? 80-tik aurrera egin Ize eta etorzen birtxan, Gonzalo etorzen beste birtxan, Bilbao, laukin iskupe akarzen beste birtxan, da danan aztetzen txun. Beste datu iztuko lan. Akordo, honen gotxi baina, balxo handiko guztitzen dana peta. Balxo, zerak esaten dugu, hau jako barrek ondo entzutoz domogetan radexun duzkeraz ortu asuntu eta... Bai.
esaten dauze, proba mundu datorla hemen, da bakarri daula proba mundu kostan. Barko bitxeztuen lekuten. Ja. Da, zara dutzen, iribustara irabilizile, han egin teizma tonelako galeoie itxasoratzen. Da, behitzeko, da, abadino beharreiz, danak kostia. Hazi urduli, zemitzea, beste minuzte gula. Da, ez da, esakala moten importantzik, bina beste importantzik itxarla moten proba munduei. Zaten da garek. Beste zo, zerre... Zeu berretxun indiko duzeik, esterreken berretxuna... Etxetik kanpora, etxin ba, ondo urten du. Zein gabe, leire, zoaz egitxua grabau, zoa parte de pronto bat obingo, zoaz da bedonei enfokauta grabau, edo... Hola, me proiektu gotu da, Zobentzeu. Zegoen. Hau ondo enfokauta eguzuz, da? Bai. Erantxilako. Gua bentana bat trabajo hecho ropa genial. Ez da izan, nire Zer? Gua bentana bat trabajo hecho. Bai, hiru. Zeba. Aldara berza zela. Pelko erizan bizin da zaz da. Aurten nahi dara inde, ies lehen zabatena. Ies egin duen, txirendura elkarteko berretxun bizten dana ikako ben, holako jasozin eusan, ez da eusan fotografiak eguztik, da nintzen eskarrak mute bat, da nintzen. Da elkarteko segitzen dut, posida biz. Baina ez gendun, egin hau oinzin geuzena, bata jaso danen fitxatxu bat. Bai. Azier horretxe hil zen, bertan egun hil zen. Ez fitxik ez gendun jaso, da ez gendun gero, honako grabazio hori behin. Da urte egin den nahi dena hori egin, hau indogun egin, eta horrek ingo da dokumental bat. Dokumental hori bemongo atzu, erregaldu bemongo atzu. Bueno. Zelan, izango gana asuntu erregaldu moti edo. Ustez nahi dena egin de, honako sari banaketatxoa nahi den ustez, horre bideo gela. Zelan egin ez dakik eus, zeman, atrapetan leku behitxik, ez dakik leku behitxik. Bai. Leku behitxik. Han irutan esposuna egin bat zartzen di jartxe holan, pilun jartxe, zila eta zartu, ez dakik eus lan egin hori. Bestan ditxu, bestan frontoin ditxu. Bertin holan gabezik diren. Eusi da zein da biona. Da dute, gerorako honek gukamen jaso duz, baina gorte egin duentu ningo di. Gure artxibo guztik. Bai. Egin du gorte, haintzia, gano asko artxibo, gano asko zan betena da, zain dute, humedadi besti, eta gure etxeetan. Horrek hartzatu zen, bizu zer, nola... Horrek egin gutxu, igorrek eta berak bultzako zuz. Ba, ez da, nik horrek, ahaztut ondo, eta gerisa ba, nun badin, txien zanen hemen da zapazio zen, behixo, benako, nik gero gina. Hoxe, perranena, zain du bide. Perranena, eta garrasa zuen zalat inozu, da horren Ba, hartzaltza jo, hau nik ondreku, eskerra, kian. Hau, honen badi... Bai, Joseba eskartzak eta jakin gohuek. Hoxe eskartza, ez dide, haman nire nuzu, zerrola. Bai, ba, ne, parkatu, dike, jakil, nire espanako lantxuna ja. Hau zuen nugurtakula. Ba, horren anesi, geuzkotan, horren anesi, geuzkotan egune. Da hau, zen dute da, ez da hori? Bai, ez da bai. Laikan eskarra nekuen. Nik izatzen nahi ondo. Beixe beretan dut zen, atxora. Zein hori? Ikaran, apelidu ikaran? Ikaran, negozan da tintzea hori, zeinen jakitzeko, juruztozuen jakitzuta. Ikaran, goferro letzeko. Da, gero gara, honen alaba? Bai. Kian dik usineari gara. Eta emizte urte nibiltzen ze, txobaina ez. Ez da adaren hildan ala besti. Txobaina egin. Bestia. Txobaina egin. Kastio, txomina zibilza zarra. Da, zegoen zazoin zen hori, ja. Baina nik erekin, amistei dugut lago, finak. Bostontzin, claro. Hartu mona, zera, gogenola. Telebizin guztuzen gogenola atori, zein direktorea ez nan emakume bat, izena Miren adauztu. Asi da. Hornan zera zan? Goenkan eratzen bat. Gofol notxo bana. Da zer zan, honen... Prinekuen... Alabi? Bai. Bai uste zen. Bai, Ruexan. Da, orduan hau, da no ziltzanik da hori, ez da? Enteregoa, nire etxetik. Berzu egin tentu nagoa, nire barri. Bai.
Hori, Argaztaile zan. ni hona eta hona tortxe, argaztaile benin non nahi gonena. Eta plazaz, zeuzeak gortatzu, horrein zea. Baina beroi, zautu nahan, argaztaile nahan, zautu, honek joku alduan oluai. Gure etxek zatuan, amalau ergo kubiku gino, korrespana, arrean dutxekin jokatzen honek. Da, oluai jokatzen da, olu altzen zule amasei, aurrutik hunda. Da honek atzetik, amazazpien altzau, da ama hosta altzau, da denpo egula sobra, bi altzetako, bat altzetako sobra, da bi altzetako, da bat altzau zikero. Aina egazanin. Da olua zein deu? Olua biltzen, Elspinotxuk Andrea naitxa. Elspinotxuk, Jose Gostora, Elspinotxuku. Olua, elizpurukua? Elspinuaku, oluako torzen Elspinura. Baina olua nun da? Markentxoaren. Da, etxe hil zen, ama etorzen, boda, egon zen dugu boda. Honek ama osazo bazanien? Amazazpien junzan, hori, amazei iroazteko. Bai. Amazei altzat parretxoan da. Amasi altzeu, amasi gaso oluak. Bai, amazei altzat parretxoan horrek. Da benga eta pausa da poitxe, benga eta altzu eta aina gertuen altzau ez, da gero besti altzau ez. Hala esatuan gure etxek. Da geixa ez topetan nian, usanik hori. Altzuan da desustu ez. Erraz da izan, zabalaz da, bardina. No mai eta gozari, nik nasi mai eta... Non da jostu behar da, ez bat emitzen, inaizio atxui emitzen, ez dut, Hoxe! Gero, baiz bazenan, bertxuna hasi behire. Da, edoze jaialdi, edoze homenaje, edoze eusotan, edoze egin da prestan dila guntzuk, danin. Ba, beti hori. Txopitxe baik. Ba, betxa. Bez, danak, txopitxe, plastorre, danak handia, zein barotxak egin nahi, zera guai. Arraka hausten, kixuna be, honen gainxie. Juan. Juan. Julian. Hiltzen ez da? Ez kontzu bizi. Aiba, bat hiltzaren no ez da. Jose Gizona nahi? Bai. Ebe, isurtan bizi dana. Da, danak gaut ni prest, da, horrek, patze junde, bestie, zein de, kastelu ikutzen grabazioa, hile horretxu, guztun. Hor ba. Esan da. Mezi Juan. Da. Mezi Juan. Meke urre errealu darra lagatxuk kasteluk. Baina hola, dana baina, hasi behir, dana jundi, desteko zelako datu. Hoxe da, zera. Hau botile ardago jauan gurin. Da, hau moruntzen zeusin egunaz. Honak esate jok, zuk izan nahi badazu osasuna jabe, botikia baino ni asko nozu hobe. Garbi-garbia nago, urik nahaztu gabe, eran lautuen guztiak hori izan dabe. Hori hemen egutzen, bai. Nik hemen ez dugu parteik. Nik hemen dugu parteik. Ba, ni zeusin lagun, zaute lertzen di. Ez, lertzen di hori, Jose Martin apalatik izango zen. Da, izango zen. Bertako atengue. Nik gutu, nik gortu biarrantzuna guden nintzen dautzen bat, oso seme heli. Ontxe, jasozuk zera, idezik duzi esan dozunen botilan jaten dara. Zuk izan nahi badezu osasuna jabe, botikia baino ni askoz nozu hobe. Garbi-garbia nago urik nahaztu gabe, botikia baino ni askoz nozu hobe. Urik nahaztu gabe, eran nauten guztiak hori izan dabe. Hala izan dabe. Garbi-garbia nago. Urik nahaztu gabe, eran nauten guztiak hori izan dabe. Erazita alan izan dabe, ez da izan zino ziur. Han kasetin Santa Eri bekantute honek. Hori kaseta honek jaube, hori lobi, martxan esan dugu. Ikarre, nago mozuk azta zer bagut, sobre honik azta. Bera baina egotxu. Bale, bere mozak ordu. Beren hartu zen, posidabilda, bakite. Ba, hoxe posidabilna, hoxe guztiagoa. Ez du horrek hartu behar, berak zartuko da. Bai. Egin nena digitali, bini. Garro, nuko zera, sistema. Pero ni baizu, dana paperetik pasatu, gola beste digitalea ba.
Honetan papelok nik zer dut Artistiok, gauntan da guk hemen celebratu, beti celebratu, on gitzitsua. Lehen esterre egun hartze. Kristo jaizik itzen hor, bakero jantz eta prantzinon zela ikizeinen da, handik narru. Jesu Kristo deleatea zein tata, zerrek horrek, alainak zlandaguz batata. Gara, nire gauzak. Jos, kamisete, eta lehen teslago musikak eta zertzuk biltzea, barre, gauzak behotetxu barrezka. Hori da honek. Artista etxu. Bueno, zozak itxu. Zozak itxu hain, behire. Ez. Orduan zuik igor, fotografiak jaso, zeu belte euroi, Bai, tranqui. Ba, ez dago presandik. Hemen ipini dugu, zera. Edo Josemanik gogenola dau. Ikan eskerreko Azken bineo, hola, bera eguzta. Bai, oazak ebitzen batzu. Zer nik nahi zen da, iulez ez da zuile zautuko. Ez, nik zautu ez. Hori izan hori, nina, nuna ertzi. Ikaran eskerra. Bai. Zui nokatzen hori alaba gero. Naro bat zui. Beharak penstot. Barri altzetan, bagula ametxe bat, paparin daugula bat, dekarri goztela bezosten. Zein, Da. beran arrodi? Haitxek, bera hortxek. Da, ez duzan ekarri, nik hunde ekarri minna, baina, nago izen hartu etzu. Hori ama imotzen, amagatzeko baztaren. Osa, ama... Hor ziren enterroi pada inun, gizte gu. Amoto, Gizauru, Mendexa, Daleketxo, Danin. Gogonola da rakontzu etorri ezin zeretik, arratzizik etorri ezin, errotara, ikan errotara. Horti atoz, gogonola zen didik, handik izpada hemen. Ja. Hori gogonola da, goionola zeleku gide. Arrati aldeko apendinu gide. Hau zi emartina ero, behi duzu da. Bai, lehego. Zetan, hau zetako jasten,